erronka da nola lor ditzakegu ura eta elikagai freskoak hirugarren munduko herrialdeetan sare elektriko bati lotuta egon gabe. Eta hori egiteko proiektua da eguzki panel fotovoltaikoen bidez lortzen dugun energia elektrikoarekin hotza lortzea. Eta proiektu honen abantailak dira, dirua aurrezten dugula, ez da beharrezkoa elektrizitaterik, jasangarria da ingurumenean, eremu azpigaratuetan erabiltzea aproposa da, eta armairu jasangarriarekin ideia bikaina da elikagaia gordetzea. Gure hozkailu jasangarria bideragarria ote da, hozkailuaren barnealdean 10 gradu arteko temperatura iriz daiteke. Garraiatzeko erraztasuna du eta ere fabrikatzeko erraztasuna du eta gainera merkea da. Hobekuntzak, atea ixteko sistema hobetu ahal dugu. Ere, hozkailuaren tamaina murriztu dugu barnealdean hotz handiagoa egiteko. Bi eizagailu sartu ahal dugu. Bat sartu ordez, agian sistema gutxiago ez da hainbeste berotuko eta hozkailua hobetu funtzionatuko du. Hozkailuaren isolamendua hobetzea galerarik ez izateko. Eta ikertzaileari proiektua aurkeztu ondoren kalkula genezake karbono aztarna murrizten denean.